Egunon, komeria zion, laugarren aldiz saiatuko naz grabatzen urtarrilaren lauko efemeridea. Bide batez, gaur braillearen nazioarteko egunare badela jartzen du. Bale? Venga. Gaurko egunez, duela 85 urte, 1927ko urtarrilaren lauan, Bilbo bombardatu zuten hegazkin alemaniarrek, 5 hildako eraginez. Abiazio errepublikanoak hegazkin alemaniar bat eraistea lortu zuen, eta 6 tripulatzaileetatik 2 lortu zuten paraxutaz salbatzea. Haietako bat langile auzo batean erori eta lintxatu egin zuten. Bonbardaketek haserrea eragin zuten eta UGT-ko bataioiek gidatutako manifestazio jendetsuak preso frankistak zeuden kartzeletara abiatu eta 224 exekutatu zituzten. Eusko Jaurlaritzak matxinada hau zapaldu eta preso frankista gehiago hiltzea eragotzi zuen. Beltza eta iluna duela 85 urteko Bilboko gertaera hura.